Bigarren bikotearen dantza saioa ikusi dugu, eta orain Izaro hirugarrena hartu behar dugu hemen oholtza gainean. Hori da, aurkeztuko dizkizuegu, hirugarren bikotea Oiartzun eta Lezotik datoz, Lezoko udalerria ordezkatuz, Katxerin Artola eta Iker Belintxon. Katxerin Artola eta Iker Belintxon dantzan ikusi dituzuenak, egia esan biak ere oso gaztetxo hasi ziren dantzan, Katxerin 7 urte zituela, hasitzen bere herriko dantza taldean, Iker 6 urterekin, baina badara matzate urte batzuk sueltoko dantza txapelketatan parte hartzen, 14 urterekin hasi zen Katxerin, eta Iker berriz 9 urterekin hasi zen dantza txapelketatan parte hartzen sueltoan behintzat. Baina aurten lehenengo aldia dute bikote bezala, hemen segurako dantza txapelketa honetan parte hartzen dutena. Eta jantzi dagokien ez zer esan, hauek ere beste modu batera, baina oso dotore etorri zaizkigu jantzita, 20. mende hasierako jantziak oinarri hartuta, eta gainera, Katerinen kasuan esango dizuegu, bereziki Altsasuko Iturmendi familiaren argazki batean oinarritu dela, bere jantzi hori gaur hemen osatzerakoan. Besterik ez, orain, bikote, Arin-Arinaren txanda, aurrera ba.
Katerin eta Iker Lezoko herria ordezkatuz, oraindik asko gogoan izango duzue Lezon ere nolako bikote historikoa egon zen 80ko hamarkada hasiera hartan, Lourdes Esnaola eta Jose Juan Ugalde 3 urtez jarraian irabazi zuten haiek, eta bikote honek ere gaur Lezo ordezkatuko dute. Gainera, Lourdes Esnaola zure irakaslea da. Bai, Lourdes ondia, gure irakaslea, eta asko erakutsi eta lagundu izan digu urte guztietan, eta urte batez ere, mil esker Lourdes. Eskerrak eman, irakasle eta dantza eskola guztiek lan asko egiten dutelako. Bueno, lehenengo aldia segura, nolako impresioa, Katerin? Bueno, pixkaten patata emeste jende telebista, dena ondo eta pozik. Irriparra bintzate oso ondo mantendu duzue, eta hori beti eskertzoko izango da. Zuek gainera, dantza sueltoaz gain, aurrezku txapelketetan ere aritzen zarete, non nekatzen da gehiago? Aurrezku txapelketa batean edo hemen? Oso desberdina. Nik uste hemen fisiko gehiago landu berdela, eta bestian gehiago estiramenduak eta galtzatzeko eta hori. Hala da, Katerin? Nik hau eta nik ikatzen dira, Lasai bikote, eskerrik asko, segi lasai dira,